Siriakoaren moduko gerratik ihes egitean errefuxiatuek bizi duten egoera salatu dute talde antimilitaristek Bilbon. Ikusten duzuen moduan, burdin hesi eta alambre hesien bitartez itxi dituzte Bilboko aldezarreko kale nagusiak. Mugak zeharkatzean iheslariek bizi duten errealitatea antzeztu eta salatu nahi izan dute. Estatu Espainiarra zazpigarren armamentu esportatzaile nagusia dela salatu eta arma horiek zoritxarreko protagonista bilakatzen direla jarri dute agerian.